korronte handiak ez dira, baina azpiko itsasoa da. Ez dira olatu handi horietakoak, metro bat, metro 3, bitarte hortakoak, baina arrotu egiten du horrek, itsaso ondo azpia. A ver, por favor, esta embarcación que está en línea de salida. Kluetako bi ordezkariak, Arostegi eta Arraraz ari dira adierazten. Ea hori bere onera joan eta normala da kezka izatea, kluetako ordezkarien aldetikan ere. Asko dago jokoan, diferentzia txikia. Zarauzko ikurrinaren azken 10. edizio hau. Nik uste hor nunbait orain, hor nunbait hobeto dagoen. Bandera txuria, Erne! Argi behirtera, Bai! Bidali dituzte lanera eta sorionez balizak parean genituela. Orain agian ikusiko dute, minutu bat edo bi utzi, eta hori ondo jokatuta baldin badago edo pixka bat zuzentzea edo komenide. Bueno, San Juan, branka aurretik sartuta, Orio Hondarribia, segundo batera Donostia Arraunlagunak bira, eta tentsioa bai, tentsioa handia, baina burua hotz mantendu behar dela beti eta San Juanek ondo ekin dio, segundutxo bat, lehendikan 2:26 errentarekin hasi du gaurko lana. Goazen aurkezpenekin, Ibon? Burua hotz esan duzu, burua hotz eta bihotza bero. Hori da. Zioena, Oriotarrek aldaketa bakarra. Normalean baino gutxiago, Leire Garate, aurrekalari lanetan, eta Maia Leneizpuru, gaur lehorrean geratu da, eta horretarako Xantik, mugimendu batzuk, dantza pixkat egiten du, treneruaren oreka horieta mantentzeko. 2 segundu, eta Hondarribia minutu batean bostera da, eta Donostia Arraunlagunak 6ra, San Juan darrak ziztu bizian abiatu dira. Hau ez da berria, Normalean, irteratik aurrea hartzen ari dira, gaur San Juan darrek aldaketa bakarra egin dute 5. tosta baborrean, Irene Arbeo sartu da, Alaz Negia Zabal geratu da lehorrean, eta horixe aldaketa bakarra, Anartz Gerinok egin duena, eta, azal dezagun, Andre Obina lehorrean dela atzo bezala, Ipurma zailean, deizterratzeko giharretan hor kontraktura handi samar bat duelako. Eta Oiana Zereijoren inguruan esan dezagun, atzo minik eta ez zuela hartu, eta honik dena lanera. Irtera oso ona bateleren. Eta 3 segundu. Gaur eman egin behar zaio, brankaz hor olatu aipagarria dago, eta hor dena behar da. Bueno, hemen Hondarribia, 3. kaletik, Cortesen emakumeak eta aldaketa bat hauek ere. Bakarra, hor espaldan, hane Marcos hartu da, fresko, atzo estropadarik egin gabe, eta Intza Fernandezen toki hartu. Intza Fernandez lehorrean daka. San Juan darrak, espalkarik, espestainarik ere, ezer gabe, aurre garbiarekin. Bai, eta 4 segundu San Juanek, hori 4, begira. Atzo, estropada osoan, 11 minutuko lanaren ostean, 2:26. Eta gaur, 2 minutu terdian, 4 segundu, brankaz. Badoa. Baina begira nola doazen, hor bakarren bat, badoa, lekuz kanpo. Bueno, guazen, Arraunlagunaki buruzko datuekin, Ibon, aldaketa pare bat hemen. Bai, hemen ere aldaketa kutsi aurrekoek bat egin dute, bakarra, Patxi Olabe entrenatzaileak 2 egin ditu. 2ak 4. tostan Oiane Etxezarreta sartu da, Naiara Martinen ordez, eta atzo 4. tosta baborrean, marka ez ditzen duke aritu zen, espaldara ekarri du, eta Usue Molina sartu da, treneruaren erdian. 5 segundo. Ondia bentaja, Bai. Puskatzen ari dira, Luze erdi bat egin daia, eta tarte garrantzitsua da, Eta kanpo kaldera horrela iristen badira, beti olatu bat gehiago haien alde gero. Hori da, bueltan asmatzen badute, hori bentaja oso garrantzitsua izaten da. Gainera, ikusten dugu nik ez dakit propio edo korreanteak eraman duelako, hori izakugu, hori bere kaletik kanpo da, eta horrek, suposatuko du gero nadeten kuadrilak metro gehiago egin beharko dituela. Airean doaz. Bai. Airean doazen bai. Guazen batelerekin! Hace sua. Paliza heldu aurretik badaezpadan, gauzak argi utzi nahi dituzte, San Juan darrek. 7 segundu une honetan, progresiboki doa gainera, tartea gora brankaz, eta
atzoko beste 2 segunduak ere hor dira. Barruko kamaratxoarekin ikusi dugu zeinen ongi ari ziren bukatzen, begire, atzeko laukotea denak. Etzan da nola ekartzen duten presari gabe. Hori, gaur behintzat oso ondo egiten ari. Etzan da presi gabe ekarri. Ana susperregirekin hitz egingo dugu, Hondarribia, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, bukatze hartala Eusko Tren Liga, ezta? Eta playoffean defendatu beharko duzuela Eusko Tren Liga honetako postua. Bai, hori da, ez? Ea estropada honek egiten dugun lau, eta gaur eta sentsazio honekin bukatzen dugun. Eta bai, playoffera goaz, baina, bueno, ea estropadak ondo egiten ditugun, eta lortzen dugun hurrengo denborarian hemen egotea berriz. Atxedentxo bat izango duzue orain, bestelako helburu handien aurretik, nola emango dituzue egun hauek? Bueno, azkenean entrenatzen eta burua ja kontxako salkapenean eta gero playoffian jartzen ja, ez? Fetxak ja gainean ditugu. Eta nola dauden eskak, gogotsu, erronka berriei ekiteko? Bai, egia zen, kontxarako sailkatzea lortzen dugun, eta gero playoffean, estropada honak egiten ditugun, eta haber lortzen dugun, ez, hurrengo denboraldian hemen egotia berriz. Bueno, bai, horrela den, sorterik onena, Ana, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, 6-7 segundutan ematen du, azken minutu terdi honetan hor egonkortu da, bi favoritoen arteko tartea, eta Arraun Laguna garbi kokatu da Hondarribiaren aurretik 4 segunduko tartearekin. Bueno, Ziago, lan erdita. Tilarrañagak, ongi trabestu. 5:47, San Juan ondo. Ziagoa, azkarra iruditu zen. Eta hori horrena ere bai, ateratzen diren. 6, 5:80, borobilduta. Maniobra egin eta 5:53ko denbora hartu dute. Oriotarrentzat, Arraun Lagunak 15-era, 6-0-3, Hondarribia 23-ra, 6 eta 10, eta maniobra ostean, 7 segundu. San Juanen alde, Poparian hasita, orain 8. Atzo baino lantzagiro handiagoa dago, Mira Franco hori, San Juan Darrei era-eran jarri zaio estropada. 8 segundo aurretik, Ziaboga ere eginda, eta gainera orain, favor estribor, nahi dute norabidea hartzeko aukera. Oriok egoerari buelta emateko, derrepente hartu beharko luke papatean orain olatu eder bat, urbildu, gutxienez 4 segundura, eta gero erne jarraitu, baina gaurko 9 hauek gehi atzoko 2 daude San Juan Darren alde. Eta elkarren ondoan doaz gainera, ondoko kaletik. Itziar Egurenekin hitz egingo dugu, gu Arraun Laguna, egunon. Bai, egunon. Piskat diskonforme gaurkoarekin, ez da? Bai, bueno, pena da ez, gauden baten nahi bukera polita liga honi, ez? Ongi joan zaigun liga honi, baina, bueno, hor gaude eta, Beste helburu batzuk buruan, kontxako sailkatze estropada, orain atxedentxo bat izango duzue, nola prestatuko duzue hitzordu handi hori? Hombre, kontxa oso ongi prestatu nahi dugu, aberre errekuperatzen zaizkigun arraunlaria, baten bat, alba berria errekuperatzen dan, minez dagolako, eta, gure hoberen ematea Donostin. Sortzerik onena, Itziar, eskerrik asko. Bale, zuei, venga, jo. San Juan Darren estrategia ematen du ondo landua zegoela, ez? Errenta hartu, eta gero sartu. Eta ematen du garbi, mugimentua egin dutela, 10ko diferentzia, 3 hori da. Garai baten hori zioen araudiak eta 3 traineru behar zuela, bestearen kalean sartzeko, hori badu. Orain gozatzen etorreko dira hauek. Errenta lortu dute, nahi bezala orain aritzeko eskubide horrekin edo kokatu dira, eta psikologikoki ere horrek Oriotarrentzat kalte bat suposatuko du. Hori bai, orain Orio, gainera sartzen bada, epaileek agindu emango diote. Arriskutsutik ere badu, San Juan Darren maniobrak, alegia aurretik jarri, Orioren kalean sartu, Oriok deskuido santuan, edo Poparean asmatuko balu. Erne ibili behar badu, erne ibili behar badu. Atzera begiratu, patroiak eta hor hankekoak, patroiari izan ez, argi. Kontua da, sota pescador, argi. Gure kamaren optika indartsu horiekin urbildu egiten ditugula ontzia, baina benetazko tartea hau da, katamaranetik hor ikusten dena, 8 segundutan da, baina
olaturen bat hartuko balu, Orio horre txopara hurbildu eta Orio kalearen jabea da. Eta hori nadetek badaki eta eskatuko die ahalegin berezin bat, San Juan hortik heldu arazteko. Nik gogoan dut, guk estorpadetan hause gora hogatzetik eta patroiak. Join berdizkiu kaleatzeko orduan. Baina urrutitxo aukeran. Bai. Orentxe olatu Orio, behira, orentxe Orio olatu. Eta atzetik, Arraun Lagunak hor da, 15 segundoko atzerapenarekin zen, da orain 18. Orio badaki orain eman behar duela, estutu egin behar duela. Epatu nahi nuen Donostia Arraun Laguna poparian, Brankaz baino hobeto, oso gutxi galduta. Hondarribiak 23 galdu ditu Brankaz, orain 32ko atzerapenarekin da. Eta diferentzia ez da gora, San Juan eta Orioren artean, hortxe da, 8-9 segundotan. ¡Ahí voy, Ane! ¡Guazen ere! ¡Ahí va, gara! 300 metro! ¡Salta! Nade eta Agirre duzue. ¡Ai! ¡Ai, Pilotaren patroia. ¡Garragarazi! Zenen txuko harra nuen, Oso ondo, begira, oso ondo. gorputz hori bate batian, biskiak diru egite guztiak ere. Arran simetriak Bai, eta... San Juan eta baita hori. Hori okora egin dut nabarmen, gaur ratzean geratu da, baina... ¡Guazen! ¡Nal! Usten da bai. Zabaleta eta Gereñoren lana. Bueno, 7 segundu. Hementxe dira. San Juan darrek olatua. Bere ala azken 100 metrotan. Arriskatu ere egin dute, batelerek, Bai, 7 segundora hurbildu dira. Orain olatua. Bai, diferentzia ego da orain pixkat. Eta hemen dira batelerak. Zarauzko ikurriñan ere garaile. Ez dago modu hobeagorik. Eusko Tren Liga berezi hau, 14 jardunalditara jokatutako lehen Eusko Tren Liga irabazteko. Garaipena San Juanentzat 11 eta 14. Zari! Hemen da Orio, bai Orio, azkenean ia 11 segundora. Olatu oso onartu du San Juanek bukeran, azkeneko 20 segundoan. Orantxe azken txampan, bai, Donostia Arraun Lagunak, 23 segundura. Eta badator baita ere orain azken txampan Hondarribia. 3. kaletik hasi eta lehen kaleatik hortxe 38 segunduko atzeraperanekin amaitu du Hondarribiak, 11 eta 53 Hondarribiarren denbora. Donostia Arraun Lagunak aurrez 11 eta 38. Beraz, San Juandarrak garaile, 11 eta 14, eunenekoak gaur ez dira garrantzitsuak. Atzoko diferentzia eta gaurkoa batuta, 12 segundutik gora biegunetako lana kontuan hartuta, garaipen handia. Eta Orio 2. postuarekin konformatu behar. Denboraldia handia egin dute, bandera irabaztea ere eskura izan dute hainbat egunetan, baina ezinezkoa izan da. Iñaki Arostegi Orio, egunon. Egunon. Ez da posible izan, Atzo San Juanek lortutako errentatzen horren handia izan, baina gaur Brankaz aldea hartu du eta horri eutsi dio. Bai, irtera pixka kostaintzaigu bateatzia, ez dakit ondo enfilauta geunden ere, eta irteratik segundutxo bat, baina gero ja minutu terdiako 4 segundu eta izki dute, eusten jungea luze guztin, baina bueltan ere oso indartu San Juan, eta bueno, ni uste guk gaur estropa polita indeula, azkenen bai Arraun eta bai Hondarribiri diferentzia handiak ateraz, baina bueno, ezin izan deu San Juanei utzi, eta uste, bueno, San Juane bandera merezimendu oso, zorionak eman batelerei eta guk lanean jarraitzeko. Eta ze pena, Eusko Tren Liga honetan Orio garaipenetik gertu ibili dela beti eta ezin bandera bat lortu ez da. Bai, asteroko kontu berdina da, ez? Baina, bueno, noain kontxako bandera gatzaigu, hau pasada, 10 egun dazkau zailkapena prestatzeko, eta, bueno, oindikan itxaropentzu gaude, bitu, demoraldi oso lortu ez deuna, kontxan lortzen dugu. 10 egun, asko izan daitezke, atxeden hartzeko, kontxako zailkatze estropada hori behar bezala prestatzeko, ez dakite plangintza berezirik daukazuen. Bueno, ni uste ondo etorriko zaigula, ez? Azkenen asteburu bi estropa jokatzen nahi dira, eta bain, astebukera bat libre eukitzia eta
Kontxako estropa ondo prestatzeko, uste ondo etorriko zaigula, 10 egun hauek, guri bezalaxe beste talde guztiei, horrez da, inork ez dauka, abantailik, alde horretatik. Eta, bai, plangintza baziur baietz, ez? Entramentu ja pixka bat kontxa begire ingo dia danak, eta, momentu honen iristen gen. Eskerrik asko eta zorionak egin duzuen denboraldi batik. Eskerrik asko zuei. Arostegi jaunaren azalpena, kirol legez onartuz, San Juan darren nagusitasuna. Eta hauesek epaimaiak eman dizkigun denborak orantxe, bideo finixa aztertu eta gero zorrotz. San Juan garaile 11, 14 eta 22, Orio bigarren 11-25-0-4, 10 eta 82 gaurko honetan, gehi atzoko denbora ere bai, atzoko 2-26 hirugarren arraun lagunak, 11 eta 37, laugarren Hondarribia 11 eta 52, eta bi egunetako denborak batu eta gero, sailkapen nagusia, Zarauzko 10. ikurrinari dagokiona, hauxe da, San Juanek 22, 22 eta 58 joan zen urtean 22 eta 55-koarekin irabazi zuten, orduan bigarrenari Ibaikari 16, aurten bigarrenari Oriori 13. Eta arraun lagunaken denbora, bi egunetan erabilitakoa 23 eta 10, Hondarribiak 23 eta 58. Aitor Ugarte, San Juan, zoriona. Ni esker. Beno, atzoko errenta, beti da ona errenta alde izatea, baina atzen oso nabarmena. Gaur, brankaz, alde hori handitzen saiatu zarete, ez da hori izan da teknika? Argi dago aldea beti gure alde eukitzea ona dela, ez? Baina gaur estropa zerotik hasi bartzen eta gure bertsio berenaren bilatera nahi genuen. Ez dakit beren izan da, baina konformatzea 10 segundokin. Bukatu da Euskotren Liga, 5. irabazi duzue bandera hau, Zarauzko ikurrin hau, 5. irabazi duzue liga. Zer esan dezakegu San Juanen inguruan, ez da? Ni uste dut egila dela hainbeste gauza ere bazita, hau historikoa da, hau horrela da, ez da? Eta hemendikan urte batzuta esango dugu San Juanen, la epoka dorada esaten da askotan, ez? Bere 80ko hamarkadan San Juanek zitunak eta emakumeezkoan arraunean hau hemendikan urte batzuta esan izango du. Eta egila dimensioa pixka galdu egiten dela askotan, dena irabazi ondoren ez gehala konstiente ere zema balio duen honek eta horregatik gaur ongietorri handi bat egin behar dugu herrian eta herri guztia atera behar dugu kalera, udaletxea herritea apainduta dakagu eta orain pila kargatu ongietorrian eta gure mutilei animo guztiak emateko. Bukatu da Euskotren Liga esan berri dugu, beste erronka handi batzuk falta dira denboraldia behar bezala bukatzeko, 10 eguneko atsedena zita hori behar bezala prestatzeko, zerbait berezia ingo duzue, atsedena hartu, entrenatu? Atsedena ez bintzat. Orain asko zer gehiago, asko zer gehiago ez dakit planinak erortxe daude, baina argi dago orain helburu nagusiena hau egina dakagu gaur festa eta bihartik aurrera berriz lana, hori 10 egungo lana dakagu eta gero kontxa hortxe dago, osake ezin dugu utxe egin zalegoai eta hortxe egon behar dugu. Zer esaten diezu arraunlariei? Gaski esan da, que son las putas amas, ezin da beste modu baten esan, makina batzu dira, ezin zaila gehiago eskatu, dana ere bat zure, herri ebaikin dakau, eta ezin zaila gehiago eskatu. Gozatu eta gogoratu dezagun itzordu arratsaldeko 7:00, ez da? Hortxe, klubetikan plazara egingo dugu, engitorria, eta espero dugu denak egotea. Gozatu, zorionak. Mila esker. Festa nola ezpa handia izango da gaur, Pasai Donibanen demoraldia handia egin dute, eta gainera, orain arteko liga guztiak 8 jardunalditara jokatu dira, irabazi dute, eta 14-tik 13 nagusituta. Hori ere, beste datu osagarri bada. Hori da, ni erabat konforme Ugarterekin. Denbora beharko da, behar bezala balioan jartzeko eta ikusteko. Azkenean aurten ere irabazi dute, 14-tik 13, Hondarrokoa ez beste guztiak irabazi dituzte, 5. liga jarraian, eta azkenean aro bat, gorrezko izkiz markatzen ari dira, batelerak, eta orain, askotan zailena, motivazioari euste izaten da, eta gainera, 5 urte hauetan kontrarioa handiei, irabazita, Zumaia, Getaria Tolosa, aurtengo Orio ere uste dut horaipatu behar dela, Pulidor bezala beti bigarren, baina kore egindak, Ibaika ez du zait, bai jauna. Pulidor bat, garaipen garrantzitsua lortuta baita ere, baina, hortxe banderak Euskadiko txapelketa ere bai. Txapelketa ere bai, baina liga ez. Orantxe joango dira, ligako arduradunen gana, hortxe da Berea Perez. 13. txapela.
arraunlari bakoitzarentzat bat. Halaxe da. Eta ikurriña dotoreare bai. Zarauzko 10. Ikurriña. Hortxe duzue. Zurruka jauna, Zarauzko alkatea prest. Eta zarka da, zorionak bi musu. Dotorea aurten ere bandera, Ikurriña elegantea. Ez dakigu zer arraio gertatu den, Coruña bezalako hiriburu batean, Teresa Herreran bandera emakumeentzat ez eskaintzea erabakitzeko, baina hemen zein baino zein dotoreagoak emakume eta gizonentzat. Ikurriñak Zarautzen betidanik lege izan den bezala, Imanol Muruak egintzun hori, burruka handia, hori horrela izan zedin eta hementxe da, eta orain ez da aldatuko ba. Eta bi aldetatik Ikurriña berezitasuna badu, bi aldetatik Ikurriña bera bordatuta daukan, bandera bakarra, hauxe da. Lehen karten motz-motza izaten zuen, luzatu diote, hori. Erresagoa da hori. Aztintzeko lanak ematen zituen. Eta orain arraunlari den-dena joango dira banaka-banaka. Sari handiaren bila, Euskotren Liga irabazi bai dute, aurreko 4 urteetan bezalaxe. 10 aldiz jokatu da Euskotren Liga, eta horietatik 5, azkenengo 5-ak, San Juanek irabazi ditu. Eta badira arraun elkarte honetan, toki ezberdinetatik nolabait garaipen goze honen ingurura edo etorritako hainbat emakume, badakizue, arraunketa tostakoa ez dela profesionala, badirela batzuk gizonen mailan, nolabait dirutxo osagarri batekin, soldatatxo batekin, baina gehiengoa ez eta emakumeetan are eta gutxiago. Sariak poliki-poliki orekatzen ere izan da lana, eta egiten ari da, Euskal Herrian behintzat nabarmena da, jokabide hori, joera hori. Eta hala ere, aipatu behar da nolako arraunlari onak, Ubina aipatu dugu, baina baita ere badira Irene Arbeo bera gaur barruan izan dena. Kuenkatik, ez da, Mikel? Kuenkatik, bai, eta Jagutean eta Mediterraneo aldean ibilitako emakumea, eta esperientzia handiko arraunlaria, Piñeiro bera, Iki Piñeiro, eta Kataluniatik etorritako Kardelat, gainera bere mutila bigarren ontzian ere arraunlari da, San Juandarren artean, errekan. Eta, bueno, goi mailako kuadrilla, klubak arrobiarekin beti izan du, esfortzu handi hori egiteko kemena, historiare hor dago, Pasaiko batelera handien historia hori, eta hori sustrai bezala hartu eta bideo horretan lan handia egin dute, arraun elkartean, Pasai Donibanen, eta horren fruitua da, eta gero aukera dagoenean kanpoko arraunlari on batzukin hori oainik hobetzeko, noski, horrelako goi mailako kuadrilla bat dator, eta hori ez da egun batetik bestera lortzen, hori urteetako lanaren fruitua ba. Jauna, azkenan 5 liga irabazteko hor lana, eta gero jendea ekartzen alegia, arrobia eta kanpotik ekartzen dena, filosofia bakar batean duzu hartzen jakin egin behar da, Euskal Herritik kanpokoak aipatu ditugu, baina Euskal Herritik ere, garai bateko Getaria, Tolosa ingurutik hurbildutako jendea ere bada, Usurbildarra ere bai, Zara Elizazo, Olaizola Zarauztarra ere bai, Errenteriatik, Donostiatik, Maria Mendizabal, Tolosaldekoak eta, pixka bat denek. Goi mailako kuadrilla bat, eta zergaitik klub horrek apustu hori egin duelako, hasieratik gogor, sinistuta nolabait, eta etorri dira fruituak, eta hor da Nartz Gereño orain, nolabait entrenatzailearen apaltasunean. Ez du protagonismorik nahi, Ez, protagonismoan eskei utzi. Eta hor da, Euskotren Liga! San Juango arraunlarientzat, sorionak Pasai Donibane, ondo ospatu, gozatu, lehen esan digu, Aitor Ugarte ordezkariak, orain atxeden gutxi lanean jarraitu behar da, baina atxedena ere behar da, nola ez ba. Egun bat, pare bat, Pare bat, eskuzabal jokatuko ote du entenatzaileak, horrelako baldintza batzutan, eta festa, eta
hori ere kirolaria behar baitu. Berriro gero indar berrituta, Donostiako lehiari begira eta ekiteko ez da Ibon. Honek emango die konfiantza galanta, irabazi dutelako eta gaur atzo baino diferentziak gehiago lortu dutelako. Deigarri egin zait, nola ospatzen ari diren, bandera bildu egin, eta hortxe utzi dute, ordezko arraunaren lekuan garaiak aldatzen ari dira, Garai batean penla utziko zuten, gaina bandera beti patroiak eramaten zuen, etxea ere, bai, etxea ere garai batean patroiak eramatzen zuten, Hau marka. Salsamendik kontatuko digu, Lehen urtean adibidez hori jok irabazitako Donostiko bandera eta nola zaindu, nolako eskaintzak, joandako Aitazanari eta noski hori galdu behar esten usadio bada eta banderaren nolabait mitologia hori jarraitu egin behar dugu, gauza onak babestu egin behar dira. Zer ekarri behar dugu arraunketara? Babesleak, teknologia emanaldiak hobetzeko, estropada eremuak ondo jartzeko. Patxara pixkat ere bai. Hori nun saltzen da Ibo, nun saltzen da hori. Hori ere ez da aldatzen. Baliza jartzeko, itxasgizon trebeak eta hori bai. Baina lehendik handitugun nolabait ohiturak eta gauza ederro horiek tostako arraunketak hemen Euskal Herrian eta Galiziatik ona izan duen mitologia guzti hori ezin da galdu, hori zaindu egin behar da, eta azaldu, eta gazteei erakutsi esan, hau horrela da, honegaitik egiten da, ohitura hau ez zeuden, eta... Azkenean hau, itxaserri bat gara, pixkanaka, arrantzak eta beste kontu batzu dira, baina hortik gatoz eta hori erakuste historia guzti hori beharrezkoa da. Bueno, San Juan darrentzat esan duzu patxada lortzeko eguna eta bat dudarik gabe. Eta gaur gainera, bada datu bat, San Juaneko hori, brankaz, 5 eta 80, 7 ere ibili dira. Eta bueltan, 5-0-2. Egia da, momentu batzutan hurbildu dela hori, baina bukaera hortan San Juan darrek zabaldu dute tarte. Bueno, begira, 54 puntu ligaren amaieran. Ikurriñak agertzen dira hor 10, baina berez 12 dira. Estropadak 14 izan direlako, lehenengo biak zailkatze saioak ziren, baina han ere aurretik izan ziren. Koruñakoa gero? Bai, Koruñan bat, hemen ere, 2 estropada eta Ikurriña bat. Horregaitik dira 14 jardunaldi, baina banderetan, diferentzia hor da. Bueno, arraun lagunakek bat lortu du, eta urrea bezala gordeko dutena, zalantzari gabe, haientzat izugarria. Eta horiok, ez dugu esango, hau ez denik legezkoa, bai izan da, garbia dana, baina horiok behar bada, demoraldi honetan bat, nik uste dut, agian merezi izan duela. Hain urbili dira. Nik ere bai, eta ligako lehenbizikoa irabazi zuten, baina ligaz kanpo, eta lehen ere aipatu dugu, lan bikaina egin dutela, eta ez dire hitzutxa bakarrik, hor nola ez duten San Juan handi hau, eta uste dut, lan hori goraipatu, txalotu, garai batean horion bigarrena txarra zen, baina hori egin behar dela, mai gainean jarri, balio eman, eta neskei, esan, animo, horrela jarraitu ezkero, etorriko dira eta banderak eta garaipen. San Juan historiko honen atzetik, bigarren postua ona da. Horixe. Ez da garaipena, baina bigarren postua, San Juan handi honen atzetik, ona da. Estropada askotan gertu egon gainera. Oso gertu. Atzo bertan. Bueno, arraunak altxatuz ikusi nahi ditugu. Hor da prestatzailea, Anartze Gereño, Arrazolarekin lehen urtean, laguntzaile bezala, eta aurten bera ardura oso hartuta. Badakigu, esperientzia handiko gizona, arraunari bikaina, fina, klub gizona baita ere, ekartekoa, baina gero, entrenatzaileak hor, bere ontzitxoan duen bakardade horretan, eta etxera joan, eta bueltak buruari, eta bueltak eta joan elkartera, eta ontzia prestatu, eta zorionak, San Juan darrei, zorionak Pasai Donibaneko herriari, Arraun elkarte osoari, hasi arduradunekin, da azken laguntzaileekin bukatu, eta tartean jakina, arraunlari, teknikari,
prestatzaile, sendagile eta dena.